Baserrietara, gero Franco denporan, etorten ziren aguazilak, guardia zibilak. Egoten zen, abastoz eroaten zeban, edo hartoa, aindabak, garia, entregaetan. Eta etorten ziren begituten, aber, biadana eran baduguelo ez. Gure aite, ekuin genuen hori, holango meta bat, bedarziko meta. Da gure aitean, harto zorroak eta, indabazorrak eta langordetan, hori xeteko klabauta. Eta zer da, urduri, Guardia Zibil eta Bixela begira, alagon baten badatoz Guardia Zibilok, enaz estuko inoz, haren botak edo bartzeiekaz. Braun, eskilarak olezkoak, kamara gaino, eta brin, kamara gaino, eta bai, ordurako, pero abastoz ere baten genuen, abastoz ere baten genuen eskatuten ebana, alanda guztiz ere, bekitu berriz bete ben, largeratu baiaku, kentzeko.